Ziur, noizbait entzun duzula Bikien paradoxari buruz. Espaziora doan pertsonarentzat denbora askoz politiago igarotzen deneko auzia. Edota azkarregi doan pertsona eta oraindik azkarrago doan soinuaren aldiberekotasun eta aldiberekotasun eza. Espazio denboraren aldaketa, erlatibitatearen teoria, baina nora garamatzanek? Imaginatu geltokian autobusetik jaitsi eta lagunaren zai gelditu zarela. Zu geldi zaudelarik, autobusa abiadura konstantean urruntzen hasi da, baina autobusean eserita gelditu den gidariak, autobusa eta barruan duen guzia geldi ikusten du, eta zuzoa azatzerak aurruntzen. Hau guztia, espazio-demora diagrama baten bidez adierazi daiteke, nonek isardatzak espazioa adieraziko duen eta i ardatzak denbora. Diagrama honetan, objektu gehiago sart ditzakegu. Adibidez, autobusaren norabide berean eta abiadura erdian mugitzen den bizikleta bat. Guretzat, bizikleta eta autobusa aurrera doaz. Bizikletarentzat ordea, autobusa aurrera doan bitartean, gu atzerantz goaz. Ikusten dugun bezala, objektu bakoitzak bere referentzia sistema du, eta erreferentzia sistema batetik bestera alda gaitezke Galileoren transformazioak erabiliz. Orain, imaginatu, autobusa eta bizikleta abiadura erlatibistetan mugitzen direla. Hau da, argiaren abiaduratik nahiko hurbil. Bizikleta, autobusa eta argizki bat geltokitik ateratzen direnean, autobusaren ikuspuntuan jarri zero, ikus genezake geldi dagoela, gu atzerantz goazelari. Eta ikus daiteke ere argia aurrera doala, baina ez guk ikusten genuen bezain azkar. Honek arazo bat planteatzen du. 1887an, Michelson eta Morleyk esperimentu bidez frogatu baizuten argia beti eta denentzat abiadura berean mugitzen dela. Esanak transformazioetarako implikazio garrantzitsuak ditu, argi lerroak ezin baitira deformatu, eta beraz, ohartzen gara argiaren abiadurara hurbildu ahala, Galileoren transformazioek ez digutela balio. Abiadura erlatibistetan argia konstante mantentzen duten transformazio baten beharra dugu. Hori, Lorentzen transformazioi esker lortzen da. Transformatu bitxi honek implikazio nahiko nabaria ditu, ez baitu denbora konstante mantentzen. Diagrama honetan, ikus dezakegu autobusa argiaren abiaduraren erdira eta bizikleta laurdenera doazela. Guretzat, geltokitik 4 minutu igaro direnean, autobusaren ikuspuntura mugituz gero, 3 minutu eta erdi soilik igaro direla ohartzen gara. Honela ikus daiteke, denbora ez dela absolutua, eta bakoitzak denbora ezberdin esperimentatzen duela. Denbora absolutua ez izateak baditu ondori arraroak. Imaginatu, geltokitik argi minutu batera artizarra dagoela, eta 2 argi minutura Merkurio, eta kasualitatez gaur bi planeten arteko jaieguna dela. Autobusa eta bizikleta geltokitik abiatu diren une berean, bi planetetan txupinazoa pizten dute, minutu erdiz irauten duena. Gure referentzia sisteman dena garbi dago, bi txupinazoak aldi berean gertatu dira, baina autobuseko ikuspegira pasatzen bagara, gauza bera ez da mantentzen. Han, bi gertakari horiek ez dira sinkronak, eta ez hori bakarrik, txupinazoak jada gertatu direla ikusiko da, eta gainera ez dira batera izan. Lehenik, Merkuriokoa eta ura amaitu ondoren artizarrekoa entzun bai da. Azken hau, Minkowskiren diagrametan zuzenean ikus daiteken zerbait da. Aldi berean kontzeptua erreferentzia sistemaren menpe dagoela. Funtsean, Minkowskiren diagramek ematen digutena tresna bat da, espazioa eta denbora batera irudikatzeko tresna, non erreferentzia sistemak aldatzea geometria kontu bihurtzen den.